Hemen txai jarraitzen dugu Zurrolako Butaka saioan eta Sipo Fantasma filma izango dugu izpidea dauzen minutuetan. Koldo Almandoz da bere zuzendaria, bere lehen film luzea da, eta noski horri buruz hitz egin nahi dugu hemen txe. Onge etorri, Koldo. Eskerrik asko. Tira, otsailean Rotterdameko jaialdian estrenatu zen Sipo Fantasma eta ez dakit, jaso zenutenean deia edo zinemaldian zabalte egin bertan leian aritzeko aukera izango zuela, zer pentsatu zenuen? Bueno, batetik poza hartu genuen, ba berez, hori ez, ba badelako alako ziklo baten istea bezala, ez? Duela 20 urte egin genuen lehendabiziko laburmetraiare zabaltegin aukeratu izan zen, justu hori, ba, Marian Fernandez ekizunarekin eginiko lana ere bada, eta, bueno, ba, zentzu horretan, ba, bueno, ba, ilusio ere egiten dizu. Ba, nik uste ere gehiago egin digula, jakitean aurretik ere pelikulak bere ibilbidea egin duela, ez? Ba, egon zen Rotterdamko jaialdian, egon da Bafici Buenos Airesen, orduan, nola bait aurretik alako berme moduko bat ere badu eta bueno, ba badaukago sentsazioa ez dutela soilik aukeratu, ba ezakik, ba ekoizpen euskalduna delako edo bertako garelako, baizik eta bueno, ez duela kuota bat betetzen, baizik eta bueno, ba interes bat ere baduelako pelikulak, ez? Edo hori pentsatu nahi dut zentzu. Otsailetik ona ibilbidea egin izanagatik filmak, ez dakit lasaia gozatu zure zinemaldira, jakin badakizulako iritzi batzuk ere jaso dituzuelako, zait, bai. Erosoago. Bai, bai. Bai, hala da, hombre, beti badaukazu hemen gertuko jendeak ikusiko du eta horrek ba sortzen dizu pixka, ba gertuko jendearekiko ba zera hori, ez? Bai, bueno, esaten dizun moduan, ba aurretik ba egonda jaialdietan, jaialdei entzutetsuetan eta bueno, ba bertan jasotakoak nolabaiteko ba berme minimo hori ematen dizu, ba bueno, egin duzun lana hainbati behintzat ba interesatu zaiela, ez? Ba beste batzuei ba beti bezala, batzuei gehiago gustatuko zitzaien, beste batzuei gutxiago, baina bueno, lanak behintzat sortu du interes bat hemendik kanpo. Ba hori, guztiz ez ezaguna zen toki batean, ez? Orduan, bueno, ba bai, ba berme txiki hori ematen dizu. Epatu behar da Sipo Fantasma, filma, collage, puzzleerako film bat dela, eta oinarrian itxas bidai bat badula. Pixka kontatu historia nondi datorren filmarena? Bai, bueno, Sipo Fantasma berez gidorik gabeko pelikula bada. Osa, ez du sekula gidorik izan, eta filmatzen eta gauzak deskubritzen da dokumentatzen ginen einean, ba, ala egiten joan gara pelikula, ez? Zentzu horretan oso pelikula askea izan da, eta, bueno, ba, esperimentuak egiteko, gauzak saiatzeko eta, ba, aukera handia eman du. Eta, bueno, ba, berez, lehendabiziko ideia edo bazan, kruzeroen inguruan alako dokumental moduko bat egitea, ez oso observazionala, oso neutroa, baina, bueno, ba, batean, alako kruzero horietako batean, ba, jabetu ginen, edo itxasontzi fantasmaren ideia etorri zitzaidan burura, eta hortik aurrera ja, ba, dena, bueno, nasten, edo barkuan nora ezean, ez? Abiatzen, pelikulan nora ezean abiatu zen, eta nora ez horretan, ba, bueno, ba, azaldu dira fantasmak, azaldu dira vampiroak, azaldu da Nosferatu, azaldu da Bram Stoker, bueno, barku errusiarrak, denetarik dago, eta bueno, horrek sortzen du alako puzlea, edo ez dakit, Matriuska errusia horietako baten modukoa da, ez? Aipatu duzu, baina puzle horretako personalitako bat, Florence Bacon, bera da, eta aipatu duzu moduan, ba hori ez, Bram Stokeren emazte izanik, eta Murnau, zinegilean, Nosferatu filmeko, ba, kopia guztiak suntxizeko gurutzan sartu zen emakumea, ez? Eta hori ere, ba, horrek pixka bat, arilkatzen ditu, hori ez, ba, atal ezberdinak. Neri oso interesgarri egin zitzaidan, bueno, ba, kruzero hau egin ostean Drakula berri irakurtzea jo nuen, ze berez irakurri nuen nerabezaroa, baina irakurri nuen alako ba, nerabentzat bertsio bat, eta berriro Drakula hartu nunean jabetu nitzan, ze eleberri berezia den, ez? Estruktura aldetik, ze berritzaile izan zen garai hartan, ze berez narrazio ez zuzen bat da, ez? Kartak, diarioak, bueno, ahots grabazioak, egunkarietako albisteak, guzti horiek arilkatzen sortzen du Drakula historia. Eta pentsatu nuen perfektua zela ba, guk egin behar genuen pelikula narratzeko ere modu gisa, ez? Eta orduan gure pelikula ere ba, ala narratzen dugu, ez? Ba, Drakularen struktura hori hartuta, ba, bueno, badaude liburu zatiak, badaude telegramak, badaude eskutitzak, eta bueno, ba, modu ez zuzen horretan ba, historio subjektibo bat edo kontatu dugu. Friedrich Wilhelm Murnau, zinemagile alemaniarrarekiko, beti danikan irrika berezia izan duzu, bereziki garrantzitsua da zure
ez, filmoteka? Ez bereziki. Gehiago da, akaso Nosferatu, ez? Baina Nosferaturen, bueno, ba, mitologia hori, ez? Baina nik berez, bai, gustatzen zaizkit pelikula zarrak, gustatzen zaizkit generozko edo beldurrezko pelikulak eta, baina enaiz zinefilo bat zentzurretan. Osea, enuen ezagutzen, gaur egun ezagutzen dudan guztia, baina pelikulari esker, ez? Eta zentzurretan ere, pelikulak daukana da, ba, baten batek esan dit, ez? Oso zinefilentzako edo zinefilia handia duen pelikula dela, eta kasu izan dezake pelikulak, baina pelikularen abia puntuan prezeski hori dago, ez? Nik gauz asko ezagutzen ez nituenez, gauzak deskubritzen joan naiz, eta hori pelikula sartu nahi izan dituz, ez? Ba, pelikula tintatuena, edo Murnauren inguruko abentura pila bat, edo nik Florence Balcom enuen ezagutzen, eta nekien bere biztako gurutzada izan zela, Nosferatu kopiak, deus ez, orduan, neri guzti hori egin interesgarri egiten zitzen, ba, pelikula batean sartu nahi izan dudala. Baina ez da, ez dakit, hogei urteko ba, bizitza akademiko batean, ba, hori aztertzen ibili naizela eta hori pelikula batean jarri duena, ez? Bezik eta, bueno, ba, gauzak ezagutu bala, ba, pelikulan jartzen dut, ez? Udaberrian, berriunkaren esan zenuen, Sipo Fantasma, hogeita bat arremendeko filme mutu bat dela. 2006an, nolakoak dira filme mutuak? Ba, kasu honetan, filme mutuak dira, sorasaldirik edo dialogorik ez dutelako pelikulan, berez, badago zinearen astapenetako, bueno, kartelak edo zinean irakurtzera gonbidatzen zaituen pelikula bat da, baina inungo momentuan ez dugu egin nahi izan errekreazio moduko bat, ez? Ez dugu egin nahi izan zinearen astapeneko pelikulen errekreazio bat. Orduan zentzu horretan bada irudiak eta irudiarekin ba, narrazio egiteko bueno, ba, molde berriak edo bilatu dituen pelikula bat, batzutan emaitza perfektuagoa da, beste batzutan imperfektuagoa, eta gero bestetik bada ere musikak garrantzi handia duen pelikula bat, ez? Eta gero gehien bat hori, ban, aipatutakoa, gero narrazio bidea ere, zentzu horretan ez zuzena dela, osea, dena da dokumentala, dena da liburuetatik, albistetatik, telegrametatik eta ateratako informazioa, eta horrek duena abantaila da, horietako bakoitza ere subjektiboa dela, ez? Eta orduan, bueno, ba, alor horretan, dokumentala bada, kontatzen den guztia, egia delako, edo behintzat autorek ala diote, baina, bueno, bestetik emaitza, ba, ikuslari uzten dio bere irakurketak egiten. Zuko esan zuk, idurik gabeko filmea dela, eta edizio mailan bertan joan zinela josten, eta pixkenaka ere egokitzen ez, elementu berriak sartzen, eta osatzen ordu bete luzeko filma. Bai, hala izan da, zentzu horretan bi, bi oso, oso prozesu desberdinak izan dira, ez? Batetik filmatzerako orduan ez den ingo gidurik egon eta azaldu diren gauzei ba, bueno, ba, prest edo adi egon gara, baina gero montaje mailan bai lan asko egon da, ez? Logan Dufres montatzaileak hor ba, berez biziko garrantzi izan du, ze froga asko egin ditugu geneukan guzti honekin historia nola kontatu, ez? Eta lehen aipatu dudan, ba, Bram Stokerren Drakularen struktura horretara iritsi arte, nik banuen adibidez lehen montaje bat, non ez zegoen atalik. Dena jarraian zan, eta pelikulak ez zuen atalik. Eta beste montaje batean adibidez, ez zegoen, bueno, ba zegoen ahots bat, ez, oro jakilea, Florence Balcomek adibidez, ba, hori, ba, historia kontatzen zuena, bueno, ba, bere bizitzarena, eta pelikulan kontatzen den guztiena. Baina, bueno, niri eninduen guztiz komentzitzen, batzutan pedante, txoegia edo gehatzen zela iruntza zitzen, eta bueno, ba, hori ez, ardia piztu arte, edo aseratik pelikularen struktura ideala edo hor genuela ba, jabetu arte, ba, bueno, ba, lan eta proba asko ditugu. Ezagutzen duzu beste zinemagilerik hala modu honetan filmerik osatu duena eta ikusteko gara izan duzu ideiaren bat hartzeko? Ba, nik uste asko daudela, eta, osea, asko daude, eta enaiz oso urrutira jungo, ez dakit, nik uste hemen bertan edo inguruan adibidez, Victor Iriarte batek Invisiblerekin egin zuena, Oskar Alegria batek Emakumeekin, nik uste pelikula eta proposamen asko dago, eta ziurrenik hori, batzuk ere utziko ditut hor, bueno, ba, alako saiakera film modukoak edo egiten dituztenak badirela, eta gainera, ba, bueno, oso gauza interesarriak bai. Zinemalditikan pasa ostean, zein ibilbide izango du Ontzi Fantasmak? Ba, bueno, egia da, zinemaldirako, bueno, zinemaldian estreniatu izateko eta zabaltegira juteko, ba, bueno, pixka bat, hor pelikulan ibilbideak geldituen behar izan dugu, eta hemendik aurrera ja, bueno, ba, jaso ditugu, ba, bueno, ba,
nazioarteko jaialditatik eta gonbidapenak, eta horretaz gain, ba, bueno, bai Frantzian, bai Espainiako hainbat tokitatik, akademia, arte zentru, filmoteka, zinemateka eta alako tokitatik, ba, bueno, sortu alako interes moduko bat, eta orduan nik uste ibilbide politia edo zirkuito politia egiteko aukera badagoela. Hori, Sipo Fantasmari dagokionez, baina Koldo Almandoz ez da geldirik ibiltzen den horietakoa, eta ba, zinemaldian ere kale begiak, Donostia 2016 fundazioaren proiektoren baitan, bere film laburrari ikusteko gara izango duzuen, Narciso izenekoa, eta horren inguruan ere galdetu nahi dizugu, izan ere, enkarguz edo esan daiteke jasotako lan bat dela, eta ez dakit zurezako hori diferentearen kasu horretan, enkargu bat izan zelako, edo nolako izan zen, bai, prozesu hori bera? Diferentea izan zen, eta bueno, zentzu horretan, bueno, nire maitzarekin oso kontentu nago, baina gehien bat prozesua nola junden ikusita, ez? Ze, neri gonbita egin zidatenean, nik, bueno, azkenean, ba, egin dudan pelikularen gidoia aurkeztu nien, baina uste nuen atzera botako zutela. Eta atzera bota ez zutenean, ba, orduan, bueno, ba, irutu zitzen, hombre, ba, ez dakit hor, ba, ausardia puntu bat edo erakutsi dute, ez, arduradunek. Eta gero oso interesgarri izan da, ze, bueno, ba, normalki egiten ez dudan, ba, pelikula mota bat egiteko aukera izan dut, normalki lan egiten ez dudan, ba, jende berri batekin lan egitekoa, argazki zuzendari berri eta oso entzutetsu batekin, gehi gero Larrotxeneko, ba, ikasleekin, eta orduan nire ustez, bueno, emaitza, ba, bakoitzak bere iritzi izango du, baina prozesuan parte hartzeak oso interesgarri izan da, hori, ba, asko nastu garelako eta izan dugulako aukera, eta hori sustatu da ere antolakuntzatik, normalki lan egiten ez dugu jendearekin lan egitearena, ez? Ba, bueno, ba, pixka sektorean edo, ba, jende berria esagutzeko eta jende berriarekin, ba, jarduteko. Eta, bueno, ni kontentu nago, bai. Aipatu duzu proiektua akaso ez zutela onartuko, ez dugu esango zergatik, baizik eta esango dizugu kale begiak proiektuko film labur guztiak ikusteako, aukera izango duzuela Belodromoan, eta uste duzuk ere ikusi nahi duzula, ez, pantalla handian. Ba, ez, gainera gauza kuriosoa gertatzen zaigu. Nik badakit kazetarioi eta erakutsi dizuetela, ez, pelikula, eta jende asko ikusi du, baina guk ez dago ikusi. O sea, guri ez digute erakutsi, orduan jendeak galdetzen digu, ba, beste zuzendarien pelikulen inguruan, eta nik pare bat, bai, ikusi dut, baina beste amarrak ez, eta orduan, ba, ez dakizu zer esan, bueno, batetik abantailare badaz, horrela ez duzu zer esan behar, bai, badauka gogoa gainera Belodroman ikustekoa, ez, hori 2000 pertsonen aurrean, oso, nik zorte izan dut hori aurreko bi labur metrai edo bertan proiektatu izan dira, eta ez dakit nolabait zine herrikoiaren kutsu hori badu, ez? Ba, jendea joten da bokatarekin, edan dezakezu, eskambila txu samarra da, baina nalako hori pantalla handi batean zine ikustea eta 2000 pertsona inguruan dituzula, ba, bueno, badu zak esan ba berezik. Eta zer nolako harrera izango dela uste duzu, Narciso filmak? Ba, espero dut oso nahi izatea. Esan bezala, Belodroman izango duzu aukera ikusteko. Dena dela, Kalabegiak proiektuan aritu zareten zinegile ezberdinekin hitz egiteko aukera izan duzu, bereiekin, egon zara beste grabazioen batean edo izan duzu aukera? Bai, nik hori ez, lehen esan dizu dana. Kanpora begira, emaitza, ba, bueno, bakoitzak bere iritzi izango du, baina guretzat behintzat nik uste bertan parte hartu gurentzat interesgarria hori izan da, ez? Jende, akaso sektorean dagoen jende askorekin, edo jende ezagutzen ez genuen jendearekin harreman egiteko aukera izan dugu, bai beste zuzendariak, zuzendari laguntzaileak, soinua egiten dutenak, argazkilaritza, Gilarrotxeneko ikasleak, zeinak hori ez, ba, igual batek pelikula batean zerbait egiten zuen, beste pelikula batean beste zerbait, eta hori ere baliogarri izan da, eta beste zuzendariekin ere, ba, bueno, ba, elkartu gera tarteka, eta ba, hitz egin dugu, bai, proiektuaz. Donostia izan duzu oinarri, Narciso film laburrean, Donostia bera hartuta, sortu zaizu besteren bat egiteko grina edo gogoa? Nik bideian itun proiektu honetarako, oso ezberdinak biak. Baina irutze zitzaidan, alako pelikula batean, 2016 eta izanik eta esakize, ba, historia hau behar zuela. Gero, bazegon beste historia bat, guztiz ezberdina dena, pixkat, Donostiako iragan, bueno, iragan gertura doana, ez? 80. Hamarkada Donostiar horretan kokatzen zen historia bat, askotan hori, bueno, Donostiarrok akaso igual gehiago zagutzen dugu, Donostetik kanpokoak direnak, ba, badute, ez, alako Donosti horren irudi klitxe bat, askotan, ba, oinarri sendoa duena, baina Donosti asko dago, Donostiak auzo asko ditu, 80. Hamarkadan Donostiako auzoetan gauza asko gertatu izan zen, ez? Beti daukago, ba, Bilboko ezkerraldea, edo Arrasate, ez dakize, bueno, ba, hemen ere historia, olako historiak daude, baina pentsatu nuen
interesgarriagoa zela kalebegiak ezarko proiektu bat entzat, ba, bueno, beste aukeratu duan beste historia kontatzen. Dena dela, ba, irudia agian beste historiari egunen batean hartu dezakezula eta errodatu. Bueno, gustatuko litzaidak, gertatzen dena da hori, ba, ez dela hain erreza filmatzea, ez? Ez, bueno, salen esan dezuna, ni askotan badoka sensazioa hori, ba, gelditzen izenean erori egiten naizela, baina ez da gustatzen zaidan sensazio bat. Nei gustatuko litzaidak, geldirik egon eta jakitea geldirik egoten, ez? Eta horretan nabil, orduan, bueno, ba, ikusiko dugu, ez dakit. Promozio aro honen baitan izango zu aukera zinemaldian bertan ere bestelako filmak ikusteko? Ba, nik uste, azte azken da bitarte ezetz. Bueno. Orain gaur botatzen dute Sipo, eta hori, ba, aztelena bitarte egunero dago emanaldia, gero kalebegiak dator, eta saiatuko naiz eskapatzen, ba, bateren bat edo ikustea, baina, bueno, aurten hartu dut zinemaldia gauza lasai moduan. Ahal bada bintzat lasai hartzea. Ba, Koldo Almandoz, eskerrik asko gurean izateagatik, eta animo, promozioa horren eta gainontzekoetan. Bai, gaindituko dugu.